Guintin gara eta gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Guk, aurrena, bitapoi jarri genizkion eta makil bat gure zentral eolikoari, gero kutsaria pegatu eta kartoia jarri azkarrago juteko. Hasieran jarri behar genizkion bakarrik esne pote hauek, baina gero ikusi genuen errotak lurrari ematen ziola, eta orduan jarri genizkion bi bloke hauek lurrarekin ez tankea egiteko. Ondoren, bi hauek pegatu genituen eta gero lurrera pegatu genituen eta pintatu. Eta hile neurgailu batekin bueltak ematen ditu. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den. Kaixo, gu laugarren mailako probak beti prest taldea gara, eta zentral eoliko bat egin dugu sekadoraren naizerekin mugitzeko. Hasieran horrelako makiltxoekin bat, horrelako goza bat bakarrik egin genuen. Baina gero Jonek esan zigun, batekin nahikoa etzala eta beste bat egin genuen eta marroiez pintatu genitu. Guk materiala gure diogu. Txotxak, pajitak, makiluzeak, kartoia, kola beroa, zeloa, tapoiak, eta ja. Hasieran jarri genuen errota hau, baina Jonek esan zigun pisu handia zekala, eta orduan bere laguntzarekin jarri dugu beste hau eta honekin espero dugu buelteka batean. Gaur probatuko dugu eta espero dugu bombilla piztea. Eta ea ba energia mekanikotik elektrikora pasatzen dugu. Kaixo, gu number 1 2014 taldea gara, eta gaur gure zentral hidroelektrikoa azalduko dizuegu. Guk bitor egin ditugu, bakoitzan 8 palillokoa, eta gainetikan jarri dugu beste 2 palillo horrela, gero pasatzeko makil bat eta errotardian jartzeko. Errotaiteko 2 tapoi jarri ditugu pegatutako beroakin, eta 7 kutsara handi jarri ditugu aldeetan, eta erdian, kutsaren erdian, kutsaia txikiak. Eta gero makia sartu dugu tapen erditik mantentzeko. Lehengoan bombilla piztu beharrean errota mugitu genuen. Pila batekin energia kimikotik pasa genuen elektrikora dinamo batekin. Eta dinamo horrek giratzen zuenean, honi pegatu eta honi giratu egiten zuen. Orain, sortugu energia mekanikoa ura eta errotarekin, eta gero kabletatik bombillera juten danean sortzen da energia elektrikoa. Orain, ura botakegu eta energia sortuz espero dugu bombilla pizteko.